dira, aktoreak ere bai, bestuarioa egiten dugunak gazteak gara, eskenatokia prestatzen dugunak eta denak gazteak gara. Bueno, antzesleak bera gara, pixkat dena egiten dugunak. Gasteizko Mercedes-Benzen lan hitzarmena adostu zuten zuzendaritzak eta sindikatuek atzo. Langile batzordearen gehiengoak, hau da UGT Komisiones Obrerasek ekintzak eta PYMEk egindako proposamena onartu zuen enpresak alemanetik oniritzia jasondoren. Edonola ere gatazka ez da oraindik amaitu, itunak ez baitu erabateko babesa jaso. ELA, LAB eta SK ez daude ados proposamenarekin, besteak beste ez duelako aintzat hartzen eskatzen duten soldata igoera eta grebara deitu dituzte langileak gaurko, biharko eta etziko. Ia 9 ordu iraun zuen bien ondotik, adostu zuten beharginen soldatak 6% igotzea aurten, eta beste 2,25 urtero, 2023-tik 2026. Horrez gain, 4.000 euroko aparteko ordainsari bat jasoko dute langileek hurrengo nominarekin batera, iazko urteari dagokiena, eta beste 500 euroko sari bat hitzarmena sinatzegatik. Beste bizari ere onartu dituzte, biak ekoizpen helburuak lortzeagatik jasoko lituzketenak, 2.500 eurokoa litzateke aurrenekoa eta 500 eurokoa bigarrena. Beste berritasuna lan malgutasunean dago. Ez dute gaueko zigarren txanda ezarreko sindikatu guztiek eskatu moduan, eta beraz orain arteko 20 eguneko kopuruari eutsiko diete urtero. Hala ere, adostute arau batzuk jartzea malgutasunari. Enpresak hilabete hasi baino 10 egun lehenago jakinarazi beharko die langilei, asteburuan lan egiten duten edo ez, eta soilik salbuespen gutxi batzuetan, baino ezin izango dute egokitu egutegi hori. Arratsaldeon guztioi, langile batzorderen gehiengoa ordezkatzen duten sindikatuak, UGT, Komisiones Obreras, Ekintza eta PYM pozik azaldu dira akordioarekin. Ordea, ELA, LAB eta SK sindikatuentzat adostakoa ez da nahikoa. Egoera horrela, Mikel Díaz de Alda, Mercedeseko labeko ordezkariak, 11 telebistari azaldu dionez, Gasteizko fabrikaren ekoizpena gelditu dute gaurko greban. Langileen 85%ak greba egin baitu. Greba eguna ongi doa, ekoizpena geldiri dago, aurreko astean bezala 95% inguru gelditu egin da, orduan guretzat hori pozgarria da, eta horrek plantilla aurre akordioekin ez dago lado islatzen du. Orduan, biharko eta txiko berriro greba dituko dugu, asambladan hori galduta gero horrela onartu da, gehiengo handi batek esan du urrengo 2 egunetan greba egitea, eta horrekin jarritu dugu, orain piketea ditugu eguerdian eta gauean, eta joango gara ikusten, baina espero dugu, esan bezala, inor lanera ez sartzea. Bigarrenez, kontsumo prezioen indizea 2 zifrera iristeko atarian geratu da Hego Euskal Herrian. Martxoan 9,9,0 heldu zen eta ekainean berriz 9,9,7. Edonola ere azken 3 hamarketako kopururik handienak dira horiek eta arazo handia dira. Batez ere maila ekonomikoa apala duten herritarrentzat. Haiek sufritzen dutelako gehien prezioen garestitzea. Bada, elikagaiak aipatutan nazioartera begira Ukrainak eta Errusiak aurrez aurre negoziatuko dute gaur Turkian. Ukrainako portuetan pilatuta dauden elikagai kargamentuak nola merkataturatu adosteko. Bi herrialde horietako bakoitzak ordezkaritza militar bat bidaliko du Istanbulera, eta Nazio Batuen Erakundearen begirale talde batek gertutik erreparatuko die elkarrizketei. Helburua izango da Ukrainaren eta Errusiaren arteko gerren ondorioz are largirriagoa bihurtzen ari den elikagai krisia arintzea. Gerrak eragin zuzena du elikagaien eskaintzan, lurzai zabalak irretzen dituelako, armadek biltegiak arpilatzen dituztelako eta laboren salmenta apaltzen delako. Ukrainarenak eta Errusiarenak izan dira iaz munduko gari eta garagar esportazioen ia erenak, baita ekilore olioaren esportazioen erdiak ere.
Gaizatuta berriz bart bete dira 25 urte Miguel Ángel Blanco PP Ermuko zinegotzia hil zela. Aurreko egunean Lasarten zaiturik aurkitu ostean buruan 2 tiro zituela. Etak baitu zuen 2 egun lehenago Midaratzion Talarogeta 17ko uztailaren 10ean Eibarren. Blanco askatzeko euskal presoak Euskal Herriko espetxetara eramateko 48 orduko epea eman zuen erakundeak. Espainiako gobernuak uko egin zion baldintza betetzeari eta epea bete ostean etako kidek tiroka egin zuten. Bada efemirea itzakia hainbat omenaldi egin dizkiote Blancori azken egunotan. Gaur zetarako Bilbon Juan Maria Burto Bilboko alkatea izan da haren omenezko ekitaldiko buru eta Gasteizen Ainhoa Dominika udaleko peperen bozeramaileak eman du prentzaurrekoa urte urranaren harira. Gurean berriz bizikidetza izpide alaze heldu dio gaiari Josu Erkoreka, Jaurlaritzako lehen lehendakariorde eta segurtasun sailburuak. Arrazkirik ez dagoelako, atentaturik ez dago, eta horrek ezinbestean dakar ondorio positiboa elkarbizitzarako, ez da. Nik orain legebiltzarrean bertan, sarri askotan aurkitzen dut, bere garaian, babes antzaileekin eta ibiltzen zienak, eta orain izaten dutenak, euren eguneroko bizitza askozaz lasaiagoa eta eramangarriagoa dela garaia hartan baino. Ikuspuntu horretatik elkarbizitza, elkarren aitortza eta bar, nabarmena da, gauza nabarmena da, aurrera pauso handiak eman izan direla, gero egia da baita ere. Indarkeria bazter batean utxeaz aparte, gogoratik eta Eusko Jaurlaritzako beste puntu batzuetatik ere politika bereziak jarri izan direla martxan, memoria, justizia, reparazioaren inguruan ekimenak bultzatu alizateko eta martxan jartzeko, eta horrek guztiak gauzak bideratzen laguntzen du. Espainiako Auzitegi Nazionaleko epaile Manuel García Castellonek 21 deitu ditu deklaratzera Mikel Albizu eta Marisol Iparagirre. Dignidad y Justizia elkarteak aurkeztutako salaketari men eginda, epaileak aurreko astean erabaki zuen 2 horiek eta Josetxo Arizkuren ikertzea. Etako zuzendaritzako kide gisa Miguel Ángel Blancoren hilketan izan zuten ustezko ardura argitzeko. Auzitegiak Guardia Zibilak eginiko txosten bat baliatu du Albizu Iparagirre eta Arizkuren Blancoren hilketarekin lotuta ikertzeko. Txostenen arabera, egite materialak ez izan arren, ikertuek omizioz parte hartu zuten ekintzartan. Erakundeko organo exekutiboko kide gisa ura geratzeko baneratutako gaitasun izan arren, halakorik agindu ez zutelako. Arlo politikoko berriak ala Sanfermietara goaz orain zuzenean. Espetxeratu egin dute Kuriako atxedutako bat eta azke daude atxedutako besteak. Publiko egin den bideo batek erakusten du ukabilkada jaso zuen udaltzainak eman zuela lehen kolpea. Udane Arbedo lankidea Iruñean izan da. Victoriano del Rio ganadutegiko zezenek 2 minutu eta 14 segundu behar izan dituzte gaur goizeko entzierroaren ibilbide osoa osatzeko. Gaurkoa 7garrena izan da, azken aurrena eta bihar izango dute azkeneko entzierroa hemen Iruñan Sanferminetan. Esan genezake gaurkoa lasaia eta garbia izan dela, azkarra benetan eta abiadurak hainbat erorketa eragin arren 6 zauritu izan dira bertan, baina bat bera ere ez da adarkatua izan. Esan bezala bihar izango da azkeneko entzierroa Miuraren zezenekin eta entzierro ohiko ez gain, ikusi dezakezuen bezala hemen atzan ere entzierro txikiak egiten ari dira, Iruñako txikienentzat eta kaleak beteta ikusi ditzakegu. Eta orain bai, espetxera bidali zuten atzo iluntziar Iñiko Kuria kalean Sanfermi egunez izandako istiluen harira atutako bat. Espetxera bidali zuten atzo iluntzean Sanfermin egunez Kuria kalean atxilotu zuten lagun bat, udaltzain bati ukabilkada bat ematea egotzita espetxeratu dute eta auzitegi nagusiak halaxe arrazaitu du desordena publikoak eragitea, autoritatearen aurkako atentatua, gorroto delitua eta lesioak egozten dizkiote eta hori hala urtebete eta 4 urteko espetxaldia ezarriko diote atxilotu eta espetxeratu
honi. Denera 8 lagun atxilotu zituzten San Fermin egunean, eren egun 3 aske utzi zituzten eta gainontzeko lauak atzo utzi zituzten aske, baina horiek astez aste auzitegira joan beharko dira. Aipatzekoa bestalde zabaldutako bideo batean argi eta garbi ikusten dela, lehen bizi udaltzainak jo zuela ukabilkada, baina honek huts egin ostean jarraian lagun atxilotu eta espetxeratu duten lagun honek ukabilkada eman ziola aurpegian sudurra hautsiz. Bestetik, adin guztako jendea bildu zen Iruñerriko mugimendu feministak ditutako elkarretaratzean, jai hauetan izandako emakumeen aurkako erasoak salatzeko. San Ferminak hasi direnetik 22 eraso sexista salatu dituzte eta horietako bat sexu erasoa. Hori hala, atzoko egunean, atzo arratsaldean Gaztelu plazan, Iruñako Gaztelu plazan elkarretaratzea egin zuten emakumeen aurkako erasoak salatzeko. Bertan jendetza elkartu zen Gaztelu plazan eta erakundetako ordezkariak ere bertan izan ziren gaitzesten emakumeen aurkako eraso horiek salatuz. Beste alde batetik salatu zuten azken egunotan hainbat emakume ziztatu dituzela eta ondoren horiek gaizki sentitu direla edota lokartuta sentitzen zirela. Testuinguru honetan jaiez disfrutatu nahi dutela adierazi zuten elkarretaratzean eta esan bezala jaiez disfrutatu nahi dute erasorik gabe eta emakumeak ere jaien alde direla erasorik gabe. Bien bitartean Nafarroako gobernuak adierazi du erasotzailearen bila jarraitzen dutela eta hori aurkitu arte horien asmoa dela epaiaren aurrean amaitzea eta eraso horiek gaitzestea. Momentuz gure datuen araberan 21 salaketa izan dira intentsitate gutxikoak eta zoritxarrez intentsitate handiko eraso bat, eta hori delataz adostutako protokoloekin jarraituz atzo atera zen manifa deitu genion eta baita ere instituzioak deitu zuten hiritartasunari, hiritarrei baita ere batzeko gure mobilizazioan. Erantzuna, polita zoritxarrez esan behar dela gogorra, eta batez esan zen nahikoa zela txistukada batekin. Amorruz josita gaudela behin ere, jaia 2 urte eta gero, berreskuratzearekin batera indarkeria jasotzearena salatu. Eta denak ez du balio. Beste behin ere, argi eta garbi esaten dizuegu. Ez zineten inoiz gonbidaturik egon. Ez lehen eta ez orain. Emakumeok ere tokia izango dugun jaiak nahi ditugu. Biharkoa berri San Ferminen azken eguna izango da eta alaz emango zaie festei bukaera, entzun. Gaurkoa 8. eguna dugu eta bihar uztailak 14 San Ferminak amaituko dira hemen Iruñan, baita Lesakan edota beste hainbat txokotan ere. Gaurkoan Iruñan gaude eta bihar hemen atzean dugun plazan udaletxe atarian jendetza elkartuko da ohi bezala eta bertan gaixoani abestuko dute jai hauei amaiera emanez. Penaz, tristuraz jendeak esan digu emozionatuta daudela jaien amaiera heltzen ari dela eta bertan bilduko direla gaixoani abesten. Esan bezala San Ferminak amaitzea daude, baina hala ere jai giroan nagusi da oraindik Iruñeko kaleetan. Begira.
musika, jendea eta festa giroa horrelakoa izaten ari da San Ferminetako azken txanpa. Ikusi! Lezarrekoak. Arrotxape auzokoak eta Jarana Peñakoak. Australia. I'm from England. United States. Bilbo. De Pamplona. Iruñakoa gara. Gaur amaitu dugu azterketak Bilbon eta segun amaitu, ona autoz eta ondo pasatxera. Barraketara joango naiz. Amaiketako eta ondoren arratsaldean egoko gea txarangarekin edo horrela. Eta ondoren ja, gauan jarautatik edo horrela ibili. We ran with the bulls this morning. It was amazing. We had a great time. Life-threatening, but amazing. Gaur egunean, hemen lagunekin, pizka bat Kalimotxo Tomas, ondo pasa ambiente honetan, ikaragarria da, benetan, bai. Pasarlo bien. Esa es, pasarla bien. Ahora voy a ir a comer con mis padres y vamos a ir a tomar algo. Ongi, azkenean 3 urte izan gabe, izaten ari dira oso potenteak. Eta egunero bazkaria, egunero, bai, ongi. I got flipped by the bull. He's injured, yeah. It was fun. I like it. Okay. Ikusi dugu Euskal Herritarrak ez direla Iruñera San Ferminetaz gozatzera hurbildu diren bakarrak. Hauek ez dira txarto moldatzen ari, baina badira beste batzuk gozamenerako tarte gutxiago dutenak eta lan ere egin behar dutenak. Iruñeko kantoi guztietan ibili da Maika. Beste batzu gau pasaz, baina ongi, adoptatu dugu ere bai giri bat, gure kuadrillan, erosi jogu herrikoko zapi bat eta gurekin ekarri dugu. Eta ustut gustora dagoela, ongi pasatzen duela ikusten da, Marianito bat baitare atera diogu eta oso ongi adaptatu da gurekin. Eta, bai, Brisbanekoa. Eta zeiten du giri batek San Ferminetan euskaldun batzuekin. Tortilla patata. Eta jonkola bat. Sangria española ere bai. Zerbo San Ferminak? Bueno, ongi. Gauako beto, arratsaldeak baino, baina ongi. Eta zer da San Ferminetan lan egitea? Nik uste denok egin beharko genuken zerbait izan beharko zela. Hori da San Ferminetan lan egitea. Gaur izan dugu hemen Kalisto Tabernan kantu bazkaria eta hemen bazkaldu ostean kantatzen. Ikusi gu, kriston giroa dagoela Kalisto Tabernan, zer moduzu da San Ferminak taberna honetan? Ikusten nahiko ondo, jendean erantzuna nahiko ona izan dela eta jende asko gerturatzen ari dela eta antolatutako ekimenetan jende asko biltzen ari dela. Elkartzen gara dugu hemen elkarte bat hortzar elkartea eta hor izaten da bazkaria, gozaria eta goizen zehar joaten gara herrian barna ziste jotzen eta gero bazkaria. Bote batzuk hartu beti bezala, bote ona jarri dugu, ez? Guztio jarri dugu botea, giria izan ezik, giriari gaur gonbidatuko diogu, gurekin etorri da eta farra egingo du, orduan dirua dugunez, hemen Nafarroan jarri diogu botea eta ongi pasatzera beti bezala. Ongi pasatzek ere, gero gaude.
Nafarroatik mugitu gabe Euskal Herriko kultura eta kirolarloko pertsona ezagunek bat egin dute Nafarroako sutek eragindako kaltei aurre egiteko herrigoraren kanpainarekin. Duela zenbait aste, gure lurra, hizkuntzaren lurra, suak kiskaltzen ikusi genuen. Bihotza uzkurtu zitzaigun Euskararen herriko milaka hektarea erreta ikustean. Baina gure hizkuntzak badu egoera makurrak iraultzeko hitzik, auzolana. Horrexegatik, euskalgintzatik txalotu nahi dugu, herrigorak abian jarritako dinamika, bai diru ekarpen zuzena eginez, bai eta herritarrei diru ekarpena egiteko eskatuz ere. 15.000 hektarea inguru herria zaizkigu Nafarroan. Sua itzaltzeko eta sua itzalita aurrera egiteko piztu da herria. Horren adibide da herrigorak abiatu duen ekimena. Uztailaren 15 arte diru ekarpenak jasotzen ari dira, lurra bestela kudeatuko duten proiektuak sustatzeko. Halako neurriko suterik errepika ez dadi. Badakigu suteen aurkako behin betiko konponbidea ez dela etorriko norbanakoen borondatez egindako ekarpenen bidez. Baina herritarrek pauso sendoak ematea eta proiektu eredugarriak martxan jartzea izango da berme eraginkorrena. Erakundeek erantzukizunez jokatzeko eta beharrezko diren neurriak hartzeko. Horregatik, dei egiten diegu herritarrei zein era guztietako talde, elkarte eta enpresei haien alea jar dezan. Eta Nafarroatik Arabara salto, geroz eta guztiago falta dira Andre Mari Zureren jaien hasierarako. Gasteizko udalak programazio zabal batekin emango dio ongi etorria Zeledoni. Etorriona, egitopa, egin ezazu edantza, mugitu txosnatik txosnara, batetik bestera. Etorriona, egitopa, dakarraitu parrandan, gaua luzeak dira eta egunak oso motzak. Eta jaiez, Baionako festara egingo dugu orain jauzi, izan ere, jaren 27-tik 31 ospatuko dira, eta 80. urtebetetzea ospatuko da urten gainera. Bien sûr, en prenant des dispositions les plus importantes possibles en termes de sécurité, notamment pour faire en sorte que la population puisse faire ses fêtes dans les meilleures conditions possibles. Kulturarlora jauzi eginda martxan da Gasteizko 45. jazaldia. Gasteizko jazaldiaren 45. garren edizioa uztailaren 12an hasi da. 6 egunez hiriburua jazez jantziko da jarduera desberdinen bitartez.
Aurten programazio zabala izateaz gain, apustu garrantzitsua egin du Jasaldiak kaleko musikaren alde. Mendizorrotza eta Printzipal antzokia ez ezik beste eszenatoki berri bat gehitu dute aurtengo programaziora. Pradoko parkean egingo den Jasa parkean ekimena. Alberto Ibarrondo Jasaldiaren zuzendariak programazioaren xehetasunak azaldu ditu. Aurtengo programazioa nahiko zabala da, baina horrela bizkatxo bat hobeto azaltzeko 2-3 zatitan banetu dezakegu. Aurtengo kartela osatzen duten nazioarteko artistetako batzuk Elian Elias, Brasilgo jazaren maistretako bat eta piano jole ospetsua eta 3 Grammy irabazi dituen Snarky Puppy taldea dira. Alde batetik dakago hori den bezala Mendizorrotza eta hanokiko dugu talde garrantzitsuenak. Beste zutabea izango litzateke Printzipal antzokia. Hasiko gara Euskal Herriko Harrobiarekin, ikasleen jazz orkestarekin. Ere baditugu beti bezala Printzipal antzokia nahiko proposamen vanguardistak edo berriak ditugu. Ekuko dugu adibidez James Brandon Lewis, Asieki, poloniarra, bere ragtime proiektua orkesten. Ekuko dugu ere Rising Star sariaren irabazlea, Jesai Karapetian, armeniarra da eta oso piano jolea da eta oso proposamen boteretsua duena. Eta azkenean ere ikuko dugu beste gauza oso berezia dena eta beti da badaukagu Jasaldian horrelako sorpresa edo eta kasu honetan da Casa Overol da abeslaria, ekoitzlea, bada ere bateria jolea eta 3. zutabe izango litzateke kalea. Hau ikusten dugun bezala, ez? Gasteizko Jasaldiak aurkezten duen proposamena berriro jasa kalera eramatea da. Eta ere ikuko dugu beste proposamen bat oso interesgarri dena, eta da jasa parkean. Kultura ekartzea, musika ekartzea, artea ekartzea, eta hori izan da gure helburua azken 45 urtetik. Ere beste gauza batzuk etorri dira horren esker, hau da, turismo erakartzen dugu, Vitoria-Gasteizko irudia, kanpoan, ere oso garrantzitsua da. Ematen du nazioarteko hiria dela, kosmopolita, irekia beste genero batzuetara, jazz adibidez Estatu Batuarra da, baina nolabait guk onartu dugu gure barruan eta gure egin dugu. Hiriari nolabait atraktibo gai aukitzea, ez bakarrik turismoak egiteko, baina ere hemen bizitzera etortzeko eta bereziki gure bizilagunen bizia aberatsagoa egiteko. Kultura eta jasa sustatzea dira helburu esanguratsuenak. Horrez gain Gasteizera hainbat onura ekartzen ditu Jasaldiak, hala nola turismoa eta nazioartean hiri ezaguna bilakatzea. Eta besterik ez gure aldetik Medina Gris taldeko saiatzen naiz abesterekin agurtuko zaituztegu. Gogoratu neoro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Onda izan. Espaloian etzen da, jende zinguratuta, dramaren erregeak, izkilariz bizitza, dena ondo doala, ospatzeko beldurra, nire itxaron gelan, ametxekan kazora. Esan zenidan, ez dela posible horrela bizitzea. Esan zenidan, ez dela komeni gehiegi pentsatzea. Eta begira, egunak iesi doaz. Neri begira, esan zenidan, jasan ezina nintzela. Ez dute ikusiko zurekin antzan, eskua lepoan dudan bitartean, hortzak ez dututa bedinekatuak, ez dut ikasiko. Ez dute ikusiko
bezala. Ez naute ikusiko zurekin antzan, eskua lepoan dudan bitartean, hortzak ez dututa beginekatuak, ez dut ikasiko. Ez naute ikusiko zurekin antzan, eskua lepoan dudan bitartean, segula ez aspertzea aspertota, ez dut ikasiko. Saiatzen naiz, ez dirudien arre. Saiatzen naiz, ez dirudien arre. Baina gainera borrokak fruituak ematen dituela. Orain arte ez, Mercedesko gilek lortu baldin badute horri esker izan da. Aprobetxatu nahiko nuke ez, une besarkada bat bidaltzeko. Haiei guztiei, baina baita une honetan borrokan ari diren langile guztiei ez askotxo direlago. Bereziki sektore feminizatuan ez, hori garbiketan, ostalaritzan, komertzioan, haiek egiten dute herri honek aurrera egin dezan eta ez lau multinazionalek ez. Mercedesko zuzendaritzak ez, iragarri duen inbertsio hori albiste ona da, are hobea kontutan hartzen baldin badu inbertsio hori zuzenduko zaiola antza kotxe elektrikoa ez, ekoizteari eta jakina denean ez, oroar elektrifikazioa ezinbestekoa dela ez, baldin eta transizio energetikoa egingo badugun eta behingo atzean utziko baditugun erregai fosilak,